Europatik hasi eta Espainiako, Frantziako, EAEko naiz Nafarroako instituzio nagusiak krisi ekologikoaz jakitun, enpresen irabaziak lehenetzi dituzte beste behin. Lurraren suntzipena bultzatuz eta ongizate soziala alde batera utziz. Horren erakusle dira Europatik bideratu diren diru partida erraldoiak. Errekuperazio ekonomikoa eta digitalizazioa deskarbonizazioarekin lotuz, azpiegitura handien zabalpenerako politika bultzatu dituzte bertatik. Argi izan behar dugu deskarbonizazioa hazkunde ekonomikorako aitzakia moduan erabilia izaten ari dela. Espainiako gobernuaren ibilbidea norabidea berdinean doa. Adibide onak dira esaterako, hidrogenoaren garraiorako azpiegiturak indartzeko egin duen apostua, edota arazo larriak dituen Siemens Gamesaren erraskatean jokatu duen paper aktiboa. Biak Europak ezarritako norabidean pauso garrantzitsuak. Eusko Jaurlaritzak ere momentu hunkigarriak utzi dizkigu. EAEko partido politiko nagusiek energia berriztagarrien lurralde plan sektoriala onartu zuteneko bezarkadak esaterako. Argi uzten du zein den instituzio hauen apustu nagusia. Energia berriztagarrien zabalpen masiboa eman ahal izateko erraztasun ahalik eta handienak ematea enpresei. Nafarroa ez da atzean geratzen, berriztagarrien zabalpenik handienetarikoa izanagatik estatu mailan CO2 isuriak gora egiten jarraitzen dute. Argi utziz, aplikaturiko politika eta berriztagarrien edapenak ez duela zerikusirik klima auziarekin. Argi ikusten da zein den instituzio nagusietatik aurrera eramaten ari diren apustua. Honi aurre egiteko martxoaren 22an burutuko dugun manifestazioan parte hartzeko gonbidapena luzatzen dizuegu. Bertan ikusiko dugu elkar.